pareiako batek motokroseko motu hauzik. Dos tiemposeko adegoi. Bai, da nini etxo bero, eosteko, tio. Bino, motokrosen ibiltzeko? Karo, banelen guzu bat, ibiltzeko bai zea kampionatutan da, bultako pasaukeak. Jo, Alkain, ez ekarri barde beste neska bat platoko aurkezpena egiteko. Inore, ez ala guztua gukein. Jo, guztua bai, baino, ulertuin berdek. Aspertiten batzutan mutilen konversazioekin. Baina neskan da mutilen konversazioak ez aldea berdinak. Bai, berdinak. Izten ba neska ez dautzeitu mendikros hortaz hitzeiten hola, zue bezala. Egia, Inore, pentsa zan emakumezkoen gai bat gero hortaz jarduteko? Bitartian, suma joa. Zus noska, eboldi honekin eta gure egatxun bailatu jaten. Udaberriak gainean dinauta, aber! Gaur, inoiz baino kontentuago. Bai, dudi pare Xabier garre berri hona dazkau. Bai, moten honek Oskarretako gala maten dik. Hortax ez etorrek bai, Ibarretxe. Osola! Sega sorrostu aldezo! Nien naiz, Moxolo, ni jota arregin naiz. Energia aurreztu bierra dago, eta hortako honena hidrogeno omen da. Gatzagone. Zer dutzazu alergixi, graminea, hautzai edo polenai? Ez horretako eserri, Erlojuan hori zait? Hortxe da! Nun! Hor! Turra, oia txurra, hortxe duzu frantzigua gure guztugua. Claro, tani badakitze pasako zan. Enamoratuta nao. Baina ber, enamoratuta gero konbibentzin ze pasatzea. Naiztan non, beti bat txoke badaola. Goz batengatiko bestengatikan. Tanik orduan esan nio maitanekin hitzeiteko, karo, porque, a ber, intzuen, zazpigarren, zortzigarren maila batea, bere amona eta bestien amona laguna dia, tordun bate hitzeiteko. Zeiru hitze zaiztue, ondo inula? Bastante ondo. Ja, ez diazte bate kasuekin, ez da? Bai ez ba? Ja, eta zein iriretzi Alkain? Ba, deboakin dana sendatzeala. Hoi dekitzeikia, jefe. Ja, ez zeatei zerta zenteatu. Bueno, gutxi gora bera izan ez da. Ara, zuekin ezin da sentimendukin zerikusitakan ezertaz hitzein. Zango hauen. Ara, Maitane, ara, ez dian sinistuko baino ita zain naunizketan. Eonai pixkate, Angel, guain txetorriko nau. Sei, lasai. Ara, kriston beharra zekana neskatekin hitzeiteko, ez dian sinistuko. Jundan. Iargain, aurkeztuitak esketxak, venga. Arkeztuitzak horrek? Nik? Bai. Bo, familia, todo esketxak. Zus noska, eboldi honekin eta gure egatxun bailatu jaten. Udaberriak gainean dinauta, aber! Honek bai meritua, hortxe kieto, geldi. Benetakoa den ba? Izango ez den ba, behiratu John. Bai, alde zaratua! Pertsona baldin bain, kilismoa izango esken! Hau ez benetakoa. Dirua botan hartzen John. Hemen debalde inork ez dina zarraiten! Pañuelo, estan bate politxaskoak. Jersiare politxaskoa, Ire guztoko animaliakin, eta astua, eta... Hoi ez den astua, mozola! ¿Este qué animal es, oyes? ¿El ancho? No, fíjese señora, es una llama, animal típico del Perú. Pruébese, Probatu duenat! No hay problema, Toyan. muy calentito. Será un poco la carra, sí, pero... Patatasakoa ematen! Askuria ematen, Mejor un bonito pañuelo de seda. Kasetak behiratuko aldizkina, mai Carmen. Aber, laha landak handon bat badaukan. Janez, kaset de laha! Julio Iglesias, Julito! Caballo de la sabana que estás viejo y cansado. Pasas bonita, amigo, esteu batuta! Municipala, Guazeman, beste la kaseta lapurtu dola, pentsatu gaineta. Galdo
Izango aldu diruek peruan horrek, homiei jatena emoteko. Municipala bentzat despistatu nau. Bestia! Aurrekoan aldean profesionalan. Bota jandirua, abertzera izan. Bai. Eozein konfundido leke, Bai! Txotxolo! Una pasta was a man. Tzotzolo! Ze, aspaldi hasi alda. Oantxe bukatu ja txuak. Kask! Kask! Ta zuze, ventriluoko sartu ze, ozea, ja. Loriture! Maria Doloresek asteburu pasatea dule, eta ia zain joko tzauen loritu. Zelan da, pinako lata, deitzen da. Guk horri lata deitze jau, lata. Bai. Han horrek ikuste gu azemak. Hala, gau oso hola ematen badu, kabalkoi ateako dugu, Balkoire baizea ondan hotzaz. Maizuk ez dakizu horrek tropikun jasota gutizena, Fermin. Ta zean ekane perikituek nola zaintzeien baldagizo. Perikitu ez da loriture, eta klaro badatxena, ukanaizuk itxakua. Pamela! Akordate za, Fermin. Bai, jogurpotiak hartzen genio bainatzeko. Bai. Itxosan arte. Atxa, hori tortura da, Toi loritu ez tezue baula garbituko. Ez bentsat, handaka listo, tuperbare. Hoi da kurbatilla, kostako karretera ematen. Rubia, joko aldeu. Joko aldeuze. Zuzerrakazu jotzeko kromainon alakua. Itzeitiko era badan, eska, joko aldeu, bakizu, soze esateko, Zukin, adarra eta unborra azpaztak izi joko deun. Zuk errespetu gutxin, eta okerragoa dana, kultura gutxi jo. A ver, lasai, emakumia, zeitun argituko dutatu da, Baina guk kulturez, gu beti aldala deportez. Bai, pasaira. Zalantza non Euskaltzaindia, han! Euskaltzaindiko zalantza argiketa zerbitzua, eguneko 24 ordutan. Zein da zuen larrialdia? Ba, nela honek. Ixota segi fregatzen. Beira, kaletin indoan da neandertal horrek joko aldeun esan dit. Joko aldeu. Adiera hori ez da oso zuzena. Hori erabaki genuen 1976. urtean Karkastilon egin genuen bileran. Eta beste proposamen batzuek eskaini genituen. Orduan nik zesan behar den. Larrutan egin. Jo aditza erabili behar baduzu, larrua edo txorta aurreitza erabili behar duzu, bestela violento geratzen da. Violentoa, Ene, Euskaltzaindiakoak guain ligatzeko kontu eta ze jakin ingo zuen, oski? Beno, Cervantesen hizkuntzan esaten den bezala, Euskaltzaindia. Alegre de noche y alegre de día. Nazkante alakua, utzile txakurra pakiak! Taktika aldatuta ere, ez zuen zer lortu, amigo? Zatoz da jango deu, bokailua. Otartekoa, mesedez, otartekoa. Venga, zatoz. Osea, hain ere maskatuta joan alda. Etxekia, baina sentimentu eta zazomenak ibizketan, eta... Jakingo ez diu ba. I, pagadi, nola sentitzaiz? Ni sentitzu? Ondo, Eta hi alkain? Ni? Primeran. Ikusten? Ze sensibleak gehan? Hemen zehose faltaek, Ba, neskak denbora gehiago pasatzaia sentimentuta zitzeiten gu baino. Sakontzea igual falta zaiguk. Hombre, ni ondo sentitzen dauk baino, hemen buleraldian
Zehozi izateit, ez da, ez dula bezalako... Oi tabakoana, kolkilla. Ba, nik bazegat, aitortzeko sentimentu bat. Askotan... Handia nauk, baina askotan... Txikitza sentitzen nauk. Zertaz aizeate? Ba, sentimentu eta zizketan. Ja. Hala, sartu esketxa favorez, Oida, basamutila. Ma, traje eta alkandurakin nahi data. Igual de jo, estilo Ikea jaka. Bai, gibela daka horrek Ikea arreia. Sekula lanien ikusiko genunik hango esanti. Aia, nola lortu zuoi? Ez da erresa izan. Baina azkenian betrajeei legia botako jetela esan, eta orduntxe espabilatua. Lango horrek jarri jozu azteko, mosola. Eskutan babak ateako zaizkio. Azak ateatzen zaizki jore. Bau, garaia lanen azteko. Gainea, esola jarri berko jau. Bestela agirretarrek ganau alapurtuko igue. Ama, arrazoi du, Txarrantxak ondo lotuta behar du, eta hortako poste honak behar diteu, Bai, egia esan, agreko Tomasi beti izan da kuatrera galanta. Oi ba? Bukatzian, ikulioko azpi garbitzeko esango jot. Han, gue xanti. Baneon bani etzula asko iraungo. Txorrota hotzoi? Kotxia garbitzen hasiko zen. Familia! Aberatxakea! Oikoan bai! Aberatxakea! Aberatxakea! Petroleu aurkitu eta taian! Petroleua! Petroleua? Urre beltza, elo, urre beltza. Beltza? Pintua izan dare, urria beti urre? Gue xanti bai, begi harra negoziotak! Eta guaizein behar deu. Aberaztu! Nahi deun erosiko deu! Nahi deuna! Ama, zuri kainoi bat operituko izut. Xanti! Petroleoa kontaminatu iteula! Abai? Ta zer dut zaizu, akurimendiko baso osu erosi, eta akurintzako erreserba bat iten badeu, Kante, osaion, Arregitarrak ez gaitu aldatuko, diruan ursainatik. Beti ez dela, basarren lanen saituko deu, basar jaurre ateatzeka. Basar ja, eo rantxua. Calla! Atxa, ze koloretakoa? Zurutja. Zuritja? Zea ja, earki, Beste txapel bate ostan? Ez, Rolls Royce. Rolls Royce? Nioze, erotin algeao. Katxa, helipuertua urrutik gehatzen menden eta nola bat jaiatu beharra zeun. Helipuerto? Baina ze helipuerto? Erosi duen helikotero aparkatzeko biharrezkoa da? Lasa esante, klaseak eta klasea zeudek. Eta guztein gainetik.
Mosolo! Zega zorroztu aldezo! Belarretan junberra dao! Ni naiz, Mosolo. Ni jota arregi naiz. Nahi desuna, baina zega zorroztu beharra dao! Zorroztu. Jota arregi. Ara, nik ez teiz segai gehiago zorroztuko. Ez dut liburu gehiago lehetuko. Ez dut azpi gehiago ateako. Ez da simorra zabaldure. Ez da beharrike! Xantik azpik egin ditu, eta zimorra zabaldure baita guaneko! Ze pasatzean guain? Atxa, diru baki moskortu indala! Eskerrak Xantik egin ditun basarreko lan guzti. Xantik? Petrolizekoa bihar, etorri gehiat zulak eta egitea. Eskerrak, etxe honetan norbait zentzuduna gehatzen zaigula. Sus Maria, Xantik juntzetik garbitzea, hoi da simorru zaila hoi. Katxak arrazoitik. Azpikatea eta zimorra zabaldu eskeo, normala. Gordia, petroleoa da? Ante, ez aidak, ez diala postia simorran putzu beltzan tuberian gainen jarri. Alten, behi iztotik. É uma festa once man. Essa. Ai, erlojuan hori zait! Hortxe da. Nun! Hor. Lasai. Ni botako nahi. Iepa! Bueno, bakizu ez arte tokatzea noain, ez da? Zuek detut aukeratu esketxan bukaera, konforme? Hemen deu, degin bat. A ber, bai, zein da? Antonia, endaiatik, baina jatorriz markinekuna. Earki, Antonia, batxu izopa hona altzea, no? Bai, nik gaztetan natazion sinkronizada ireban. Oino? Oingo, akuarobita olako leloke izan aldian, ederra zana. Bueno, eta zer nahi dezu? Esther... Williams. Esther Williamsen erara maitzea? Bai, nahiko neuke bai. Agur, Bueno, guapos. Antonia, jo, ikusi! Ai, erlojuan hori zait! Hortxe da. Nun! Hor. Lasai. Ni botako nahi. Iraula bazekako, piztina junta, tanga jarri eta beratzen jarri hor, lasai, alperri, Dios! Silba, imotero, guainik bazeka aurreko lanik. Zer lan? A ber, bai, zein da? Gabo, pareja! Imanol, elgetatik! Oina, Imanol, lau palgeta! Ta, Imanol, botezak, a ber. Hai, betu, manide sokorrista biarratxot piscina baten, hemen elgetan. Elgetan baldo piztinaiko. Bai, zona, asentzion. Bueno, total, kontu dugu, gu hemen deporaz koikutzen dugu burui bulta emoteko. Eta, koño, ni pentsadot, beti agertzen da, tiburoi itxasuan da. Zetxik ez du piscinan tiburoi moduan amaitzen hau. Tiburon? Tiburon pelikula bezala? Bueno, bai, hola gozo zer. Azai, oan txego juta. Eskerrik asko. Adio. Hortxe da. Nun! Hor. Lasai, ni jasokoet. Denak, atera piscinatik!
Ernesto, zenbat bigarra esan behar ezin dela pizina gorrori gabe sartu. Ikusen ez tiburoia. Horrek txalburu ematen zen. Ze txalburu klase ezan. Eta ze gomina ebeliko ikorrek. Kriston gandorra zen. Bai, entzun? Bai? Bai, hemen hau zuen zain, telefonue gaztetan. Barkatu, Amanda. Kaixo? Kaixo? Ondo? Oso ondo. Zer naizu? Betikoa? Bai, Benigile moruen akaba hau mesedez. Klasikoa bihurtu honek Benigil. Bueno ba, ikusi, Amanda. Lasai, ni jasokoet. Gosh. Gaur azten zinen monitorek astarun ez da idurre. Kontaizu ba zeo zer. Zozik hasiko zendun ba. Ba, telefonuan jolasa. Ni parai hori zelandan. Jolastuko? Nau hasiko naz. Baina... Ai, nekane! Aita kamarize! Ba, etxea ezekin enteratzen. A ber, amak zerbait esango izu belarrira. Zuk atxo nahi esan eta atxonak nahi. Eta azkenak ze ulertzen duen da jokua. Akabáramos. Venga, hasi berriz nekane. Zagarra mantzana. Ata! Ikatza karbon! Mujer Andrea. Listo, chupao, mujer Andrea. Hombre gizon tokatzen zan orain! Boa, txabal, ni bani jua lorituai jaten ematea. Haze familia, tío. Eta aipatu dugun plan honen arabera, 10 urtetan kotxe gehienak hidrogenoz hornituak izango dira. Baina potrojorrano! Nauzi, berretek entzuna litizu. Ze berri, Ibarretxena? Ez, Ibarretxenak ez, hidrogenoana. Hidrogeno? Ez da, realeko fitxake berria? Hidrogenoa, nauzi, hidrogenua. Sistema periodikoko lehenengo elementu kimikoa. Ibai elementua. Sistema periodikoa? Ze, regla jetxialtzaiko. Nauzi, hidrogenoa gasa da, gasa. Ta zientzilarik aidri esaten, laizter kotxiak gasolinekin ibili berren, hidrogenoekin ibiliko jala. Hidrogenioak eta zientzilari hoien gati balitz, alper jende horren gati balitz. Oain bimende bezala biziko gineake, asto gaine ematetik bestea, zea? Baina radioak esan du. Radioa eta zerre dio. Kabel sos. Artu erretrata zeizak lanea. Nauzi! Zerdek! Hemen ebat horrela! Zein, Pamela Anderson? Ez, Pamela Anderson ez, hidrogenoana. Bueno, honean lanea etortzea txuk, Revista letzea pelukeira. Baina nauzi, urte gutxi barru, kotxiak gasolinai gabe bilikoia, eta gu prepauto, berdeu? Kotxiak gasolinai gabe? Oizea, telefonua kablei gabe biltzea bezala, dek? Hau bezala? Ze hostia, kartzagune. Hemen jarteunez, autotxe nagusiak azidia hidrogenuak ibiltzen dian kotxeak preparatzen, prototipuak eta hoi. Ta, bitu. Hau Matrix pelikulan ibilizutena da. Pelikuletan? Kotxea gasolinai gabe, normala. Larruare, deba de jotzeitek eta. Rokola, segiletzen. Petroleua ez omen da betiako, bukatzen nahi omen da. Ta energia aurreztu biharra dago, ta hortako honena hidrogenoa omen da. Gatzagune. Zesanuan, zala, hidrogenua? Elementu kimiko bat, gaza oxigenoekin batea uretan dauna. Ura! Bueno. Zientifikoa beti behandu ibiltzetuk. Hoi altzan, ara, oain dala 30 urte, Jose Austinen surtidorian hoxe iteganin. Gasolina aurrezteko, gasolinai ura gota. Gosh! Aurki, ETB baten...
Starring Josean Penn. Horratz Starring Dr. Agus Pintxo. Sor Starring Aizpa Mariaje Sos. Heldu da ordua. Prestan zan. Inoiz ez gaude gauza guetago prest. Walk the streets for money. You don't care if it's wrong or if it is right. You don't have to wear that dress. Halako mutil buska eta anestesia pixka baten beldurrez? Tira, irik jaba. Oidia kari izakoi. Aurki, ETV baten, dentistaneako ordu ba. Kosk! Seguro, altzade nausi. Bota bildurripe hidrogenua. Listo. Bale ba, segi erratza pasatzea. ¿Qué hay, Patxi? Oño hortzen, Ze sorpresa? Sorpresa, kotxe bilan atorre, Bueno, eta, zertzun ba? Ba, radeoria, trokola eta juntagola, eta? Baina ber, ez altzan ba, arrankia. Ez ba, arrankia ondo zeugan. Baina, bakizu, gizonare fallatzen asteanian, arrankatziare kosteiteza jota. Ja. Patxi, tantoik zer dia? Lasai, oi, ura beste iztan. Lasai, ratuko txia, lasai. Guko garbituko, deu, pekaino garbituko. Lasai, segi lasai. Arrazoizu, arrankia izango zeuruna. Beti igual, dutxatu berretan ez ekin utxazeaztu. Ara, Patxi, biharko kotxeo esperaztu konpontzen, denuntzio duigo zaitute haitzen! Nausi, oain berrez esataue, hemenek 10 urtea urare faltan izango dula. Ezizkiak hidrogenitalak ikutxu, Sei Jose Austinen sortidorea eta kartza gasolina! Bueno, ez da lego zertaz itzin behar, ze. Gaurri aiz gaia gaugeratzetxuna. Iazia eta gu jarreteko nau, ez da? Gusto asko baina. Bai, hombre. Esan nahi zuen mirari pelukeriko aurdundola. Ai, nire, favorez, oinik ini kontatu niñan da sekretu haunan. Ai, barkatu ja pagadi, baina ez zio dinorri esan, Hoxe da neske gehien guztai zaizuena. Besten kontuk alkarri esatia. Barkatu alkai, baina lehenengo esaten pagadi zanuan. Barkatu, baina nik iri bakarrik kontatu niñan, Nahi de kontatu idan, Ikusten nola dauden denon intereseko gaiak. Hoxe, nik esatetena. Ez gehala indiferentiak. Gabon eta ongi etorriak izan zaitezte, Larrabetzuko gazte egun marabilloso honetara. Urrengo abestia ez dakit ezagutuko duzuen, berria da guretzat, baita zuentzat ere, eta espero dugu gustokoa izatea. Beraz, goza zazue, abesti honekin, bat bi iru. Goizian jekin naiz, zazpiagaldian, atlasua hartu dut Frantziko birian. Ez da izter daukagun, ze ziklista pila, baina gu balazpada arrodan perna. Turra, turra, oina txurra, hortxe duzu Frantzigua gure guztukua. Hortxe duzu Frantzigua gure guztukua.
Epaitegitekotan zuzen eta ardez, karderan jarri naez ikurriña batez. Orain galdurik nago, beldurrez bete eta gabatxo motorista gainean dute eta turra, turra, oia txurra, hortxe duzu brantzigua gure gustugua, hortxe duzu brantzigua gure gustugua. Mila esker denoi, Larrabetzuko gazteunean gozatzen ari zareten guztioi, esker haunitz eta kukubitxo gure betiko launei ere, mila esker, ondo segi eta hemen duzue, de paf ibiltaria 53 garren alean, abesti hau barruan gozazazue, agur! Kosk! Emotzazu jaten ala idurre. Bai. Euskal eman diozun. Komune altzana izeninan, zeban gaxua, moku irigite eskien. Afariko sobrak eman dizkiot. Sobrak. Bai, urde espiko kroketa, garri dio kaiolan takatiuta. Baina Fermin, lorituk ez dabe kroketa jaten. Utzi oso, bintza disili da. Isilik? Bai, enpetxeta ongora. Ikustan un por si acaso. Hilera! Seguro altzaude. Seguro! Etzin jera eta ikutotza tripite gogorra nauke. Ba normal, ama, zezure kroketak bomba badia. Eta hon niz esan gotzapa Doloresei. Beste bat erosibiko. Ai, ama. Erki gatxik! Ara, berpiztua, perikitua. Pilota zaleok, gabon deizuela. Oixan Tolosa, gabon. Behon deiala, Xavier. Gaur inoiz baino kontentuago. Bai, dudi pare, Xavier, garre berri ona dazkau, eta gure ikuslei gerturatu neizkiau, berri on hauek. Izan ere, jakin badakigu, Bilbon, frontoi berria eraikiko dutela. Bai, eta oide... berri pozgarria dukorik. Eta oide, gure berri, Xavier, Bilbon frontoi berria irekiko dute. Urte bukaerarako jarri nahi dute aurreneko harria. Bai, barkatu ja, Xavier, baina hola Guggenheim eta intzienen da asko zelen hasiko joan harri jartzen, ze oain zergatxerek martxon. Martxotik urte bukaera oain diten basko batzek, eta Bilbon pelota gozea, zeok, eta pelota gozea azetzeko, galareta ez zain jumarko hien. Bueno, laser, moldatuko ditu Bilbon ere. Bai, baina asarretik jena, Xavier. Beste datu bat eman digute, frontoi horri buruzko, pilotaleku horri buruzkoa, 2000 pertsona sartuko omen dira, Josean. Bai, ikaragarria duk datu hau. Bai, gauz politedek, Xavier, 2000 pertsona apostun da pelota ikusten, gauze politedek, eta ni, itani anengoa itxukura pentsatzek. Nola ezpa, nola ezpa. 15 milioi kostatuko da, 15 milioi euro, nola ezpa. Diru askoxoek, Xavier, eta aprobetxatu ingo jo, Xavier, hemen dikan, kamerinon bato, aberriteiguen, Bai, izan hemen batzutan bastar xamarrean jartze gaituzte, eta hori eskatuko genukea. Bai, eta erropa aldatzeko, eta gure fansekin da, hola, eukitzeko, eta... Tanga jazteko, eta holako. Oide, Xavier. Eta earkigatxik enpresak, hobekuntza batzuk, eskaini nahi dizkio pilotaleku honi. Bai, dudi parez, oain dikan ez dituk asiten, eta earkigatxik enpresa, bazeok, frontoi horren arkitektokin da itziten nahi da, Harremanetan jarri aiz. Ba, idudi pare, hobekuntzak, guk oain esango dituen hobekuntzak, ber pixkat jartzizkien. Oso ondo ba, has gaitezen hobekuntza horiekin? Bai, azteko, pilotarin eremu errespetatu arrazio, Xavier. Oain ikusten egaituken bezala bideon, pelotarik eseitzeituk deskansatzea eta kamera ondo-ondon zeok, metro erdi bat ez zeok, eta orduan, pelotarik ez zerek gustoa esateko, pelotarik deskansatik, lasai arren, eta kamera ondo datortzen baldin mazaik, zerek potxok ikutzen ditu, kamerako. Askotan enbazun, bai. Hemen ikusten jun bezala, hor pelotarin besturiotara gertuatu dituk, Xavier. Hor pelotain bat, kantuziotan baldin mazaik, jende guztik ikusitek, eta hori lotxagarri edek, pelotarik bere ere mue behar dik. Eta horregatik, Xavier, nere proposamenadek, pentsa zaun, hemen darera pelotarik eseita. Ordun, kamarak hemen jarri beharren, guk hemen kristal txiki bat jartzen mandi maiu, trinketet nada ezela. Eta kamarak atzetik jartzen mandi maizkiu, hemengo planoa oso poliki izan. Baita? Eta orduan pelotarik, lasai deskansatuko je, eta guk pelota ondo seituko ju. Beste berrikuntza bat dek, Xavier, aldakletako lona. Askotan ikusten ju bezala, pelotarik eta ate sistematetik atzetik, eta guk nahi diunadek lona bat jarri, eta geho, NBAan bezala, oain ikusten gaituko bezala, Xavier, presentazio txiki batin. Orduan, ipentsazak, pelotai lasa ate bardik, ik nola aurkeztuko duke, jenden aurren. Beno ba, 80 kilo, bat 86 zentimetro.
Etxarriko basamutila da. Zuekin, Oskar Laza! Eta orduan, jende guztia, hasiko duke, argi eta itzali, eta horrek, hemen telebizion ikusten duen bezala, espetakuloa, Xabier, espetakuloa, ze jende askok entrada, igual, zeik berroi bat europatzeik, frontoira juteko, eta gero, etziok espetakuloa. Frontoi hemen, baino? Bai, frontoian agurra zakar xamarra izaten dut, hola, geiztetxuk, eta... Jendeak batzukak eskubidea izena ere aitzeko. Izena aitzeko, eta espetakulo pixkate ikusteko, Xabier. Ederki, eskerrik asko Goxen Tolosa. Hobekuntza itzelak irutze zaizkigu. Eta gainera, jakin badakigu Bilbon ere kurioso bat hori da. Bai, Xabier, baldakik Bilbon apostu nola ingo iskian? Ba, dirukin noski. Da, hola, pelota zaharrak, bakik Bilbon nola juken, hemen 16 millones a 15 millones hola estelie, baina Bilbon 160, 150 izan ditu. Papeleta sartuta, da. Aste hontarako, badugu, beste produktu bat. Bai, Xabier, guatzeiz, boin dela azte bete soziedade baten ongitxoan, lau batzukin da faltzen da jaraixe da interview nondon atxiki ikusi ginen. Eta oso pozgarria dukori. Dudi pare, Xabier. Jaraixe da interview eta... Atxiki, ondon. Eta aste hondan atxiki beste ale batzek hau. Hemen ikusten zuen bezala. 15 badakizue, kaleratzen dala atxiki, earki gatxik enpresak azaleratzen duen revista. Oidek, eta aste honetan, Loles Leon, ezautuko zuen, Loles Leon, akinoiken biba da holago zeatan antezek, eta Mikel Goñi bezalako morrosko bat nahi dut, Eta, ze haidituk esaten. Ikusi, ze esateiken Loles Leonek, a ber? Hortxe, imagina. Eta ikusten zuen bezala, mentzeok, Mikel Goñi Loles Leon besotan hartzen, emakume hoi. Momentu unki garriak hauek ere. Bai, morroskok nahi omen dixik, ni enau ezautzen, ni Mikel Goñi baino morrosko hau nioana. Dara baino, hobea hoendik. Eskursio txiki bat inberko dut, Madrid aldera. Bai, duti pare, Xabier. Eta bigarren notizia, Aleontako bigarren notizia. Mendizabal biharrena, sagarrotegi garaian ez dago erranin ibiltzeik aste burun. Zebak ikoen sagarrotegi denbora honen da, astigarregata erranai aldeoitan, jendez beteta, eta horren balabatetan da ez guztuatatzeik, tabernatan da, kontraan, roze... Gutea, batzutan rozien bila. Bai, rozea, guri kerri guztez, zaio, Xabier. Bueno, bakik, nezizia honien, bakik. Oide, Xabier. Eta hirugarren albistea? Jokin errasti, azpeitikoak txangurro egalariak dira eta helados freskos jaten dute. Jende asko esango, zea edituko nahiko patxaranean dieta mozkortu zerek, baina azkoiti eta azpeiti aldeko bazekiek ondo zea ideken esaten errasti. Hortxe utziko dugu beraz. Hortzeo gasuntua. Bueno, eskerrik asko Goxen Tolosa. Iri, Xabier. Eta zuei, nola ezpa, datorren astera arte, izan untxa pilotazale. Egon guatxik. Xabier. Loles Leonek bazekak viajea, Bueno, bai. Errezatean empujón. Bai, berroita bosturteta, nik gustatzea, ikiarri. Kosk. Hola. Hola, bai. Zer nahi zen duen? Es que este se la he explicado. Kondoik. Amabiku edo getalauku? Hori zeo zer alergixian dako. Igarten da, bai, udaberrixi datorrela. Ja, lo creo. Zer edotzazu ba alergixi? Gramineai, hautzai edo polenai? Horretako eserri, tiritei. Tiritei? Tiritak hipo alergiku padiz? Tiritak ez da be alergixek emoten. Neri bai. Ze sintoma dakazu? Doministikuak, otzikarak, potrotako kontrakzinuak eta gero hostian erekzinuak. Erekzinoi? Zelako tirita, plastikozko kalatelasku? Danak. Danak? Medikoan ajunbikosa. Hori raru demasa da. Kaixo. Kaixo, bai. Abuela, hortika. Ez kontzeko ez genin korbata gantzi eta guan jibarretxe atorrelako hola ibili beharra, Elegante hau, Eta izze, Tolosako karnal eta lua. Hau nola hostiadek. A ber, etorri honea, ni jarriko duta. A ber. Izze jaingo epa. Zea. Eitu, zerrex. Zek? Zonik hasi egabiten? Korbata fabrika baten eginian lan. Zara izatxu beti sukaldan? Hoi hojaldriak egiten. Launduiak alfabra horreia hartzen.
etortzea alzaio. Bai, motel, honek Oskarretako gala ematen dik. Hortaz ez eta horrek bai, Ibarretxe. Aktore honenan saria asotzea. Kago hila hortika. Ibarretxe mendalo itxe bazu, Jata alfombra horri bildu eta rondito ingo etxezuekin, Beste egiz aldagizu egiten, Bai, lehendakari jantzak kriston sorpresa preparatu dugu. Bai, seguru nago, zuen atua zuekin, hauza oli utziko zuela. Bat, bi, hiru. Kapela, hortika! Ez da okurrik hemendik gautia, Ai bai! Beila, Rosi! Zein gustatzen zaizu gehiago hau edo hau? Zea bil motelo egin. Lehendakari iztizu, basotik ean hasiko? Bueno, proza. Hauen sos, eta loli, behan duek, Kapaz atxukoik bidien galtzeko. Sei atarira eta vigilatu. Kaixo, zelan, Juanjo naiz. Maia daukat hartuta, 9:00 Sentitzen dut, baina dana beteta dago. Seguru, altzaude. Bai, seguru. Gaur inbitago importantiak dazkau, sentitzet. Bueno, orduan naio, eta goraintziak eman, nagusiari. Lehendakari jaiatu hau da! Lehendakariz muertos! Muertos lehendakari! Lehendakari janko txian lasaterren zahardote gizartua. Nausi, pena izango da Ibarretxez bada etortzen, ze oraintxe bidaldu dut bezero bat dana beteta zegoela esan da. Esaiak ez tekela, lehendakari ja bidaldu. Gerba motel, Juanjo zin izena. Zerdek, fistula, berriz? Parrilla, de repente. Kosk! Kosta zaigu, gaur konforme jartzia, Normalak izaten txuk tira bira horiek noizik eta behin. Puzleko piezak dena difentea txuk, baina azkenian enkajatzi, Bizitzan xarma hortxe da, Ze politia, Alkai. Egitea esamutilak tarteka atatezu, sentimendu ba, Bueno, zeko, Arrilla, hartuko ditu pote batzuko. Ez, pelota partide ikusteko gatu haitun. Vale. Broma ben, Rubia. Bueno, ondo pasaba este burua, Guazemak! Ze hostia indioko nire gantzi. Baina nuna hostia sartu dut bat. Baina ez dite, zerrik? Atzago di, ulantu egin. Tirantien. Tiritasi, ez da? Sello, parri... Fabrika batean eginean korbatak egiten lan.